Indarkeria matxistaren kontra kantuan eta dantzan halaxe jardun zuten Donostian azaroaren 25. bezperan Gipuzkoako Foru Aldundiak abiarazitako Denok zu sentsibilizazio kanpainaren barruan. Izen bereko kantua abestu eta dantzatu zituzten ETBko Goazen telesaieko gazteek eta hainbat udalerritako ia 600 haurrek. Festagiroan indarkeria matxista salatu zuten eta biktimei babesa adierazi zieten. Denok zu kantua Iker Lauroba artista gipuzkoarrak konposatu du berdintasun organoaren laguntzarekin. Kantu positiboa da, estereotipoez eta indarkeria motez diarduena foru ordezkarien esanetan. Aurkezpen ekitaldian parte hartu zuten ikasle guztiek Aldundiaren oparia jaso zuten. Kanpainaren elementu bisuala izan den eskumuturreko lila bat eta Goazen taldearen disko bat Denok zu kantua barne duena. Hauxe duzue aurkezpen bideoa. Ez, beti da ez. Indarkeria sexistarik ez.